bi pelikula era bat diferente gaur saio ofizialean. Batetik Sebastian Lerioren The Wonder, 19. mendean Irlandan girotutako pelikula bat, batez ere erlijioari eta fundamentalismoari buruzkoa, eta bestetik Jon Sansuren Woke Up, Jon Sansuren unibertsoko beste pelikula bat. Bere betiko tematik ez eta betiko formez, baina beti bezala eraberrituta. Butakako ikuspuntutik, Andoni Imazten kritika. Jon Sansu zinemagile korearra oso ezaguna da, batez ere zinemaldien zirkuituan, eta zinemazale asko maite dute, eta gertutik jarraitze dute bere lana, baina ulertzen du baita ere, beste batzuk distantzia batekin, eta errezeloz jarraitzen dituzela bere pelikulak. Niretzat, Woke Up ikustea saio ofizialean izan da, orain arte ikusi gabeko zinema bat. Agertzea pantailan eta orain arte ikusi gabeko ahonditasun bati aurre egitea, niretzat. Simplekeria da, baina alde batetik egia ere bai, Jon Sansuren pelikula guztia berdina direla. Beti agertzen da jendea, askotan mahai baten bueltan, janariarekin, jaten, eta batez ere edaten eta erretzen, eta hizketan. Eta Woke Up ere olakoa da, ez da ia beste zer gertatzen, berez. Baina esan bezala, uste dut hori simplekeria dela eta ez dela oso zintzoa bere zinema modu hortan epaitzea. Segurazki zintzoa esan bezala, bizitza epaitzea eguneroko ekintza gehienak elkarren oso antzeko adielako. Hasi gabe erreparatzen detaile bakoitzari edo momentu bakoitza desberdin egiten duen horri. Pelikulak Jon Sansuren unibertsoko ohiko protagonista bat dauka, ohiko aktore bat ere bai, zinemagilea. Eta pelikula gertatzen da eraikin batean. Izenburuak esaten duen bezala, eraikin hortako solairu batetik hurrengora igotzen da ekintza tarteka. Eta espazioarekin batera eta arkitekturarekin batera aldatzen da nolabait pertsonaien arteko arkitektura ere. Eta aztertzen dira elkarrizketa guztietan, beraien arteko harremanak, pertsonaia gutxi batzuen arteko harremanak, harremanen bilakaera eta nola, pertsonaia bakoitzaren bilakaera ikusten da hola. Eta espazioaz gain, pelikula honetan iruditu zait denbora lantzen duela modu harrigarri batean. Nahasten ditu narrazioaren denborak, eta azkenan pelikula bihurtzen da zati batzuen batura, puzle arraro bat, izan zitekena baita ere, beste pelikula batzuen fuskak edo pelikula zabalago baten zirriborroa edo behatzen da dena egitura nazi bat bezala, baina honetan niretzate ikusle bezala izugarri estimulantea dena. Esan bezala, Sebastian Lelioren The Wonder pelikula era diferentea da, beste arekin konparatuta. Baina badago detaile bat behintzat lotzen dituena. Lelioarena da erlijioari eta fundamentalismoari buruzko pelikula bat, eta esaten du erlijioa dela gizakiak bere buruari kontatzen dion zerbait beldurrei aurre egiteko eta. Eta Jon Sansuren pelikulan ere badagoela hausnarketa infantil xamar bat edo erlijioari buruzkoa, eta gero protagonistari, zinemagileari agertzen zaio jainkoa momentu batean, eta horrek pizten dio pelikulak egiten jarraitzeko gogoa edo. Eta Jon Sansuren pelikulan erlijioa eta horri buruzko hausnarketa fikzioa aktibatzeko modua den bezala, iruditzen zait Lelioarenean dela justu kontrakoa. Bihurtzen du hausnarketa hori lehenengo planotik hasita, ze pelikula dauka hasiera eta bukaera berezi bat, bihurtzen du hori gauza onoera bat azalekoa eta nire ustez berehala agortzen dena. The Wonderren girotzea eta abia puntua oso interesgarria dira, baina esan bezala Jonen pelikulan pelikula osoa da bere estiloaren erakustaldi zuharri bat, eta hemen berriz ditzu zai dela dena dela oso generikoa eta oso mekanikoa. Uste du Leliok
gehiegi erabili dituela batez ere lehen planoak eta musika azpimarratzeko emozio batzuk historiak berez ez ditunak eragiten bere kasa. Gidoiaren interesa berehala agortzen delako nahi ustez. Aktore batzu lan hona egiten dute, protagonistak besteak beste, baina Lelioren iruditzen zaidela kasu bat, beste zuzendari batzu ere gertatzen zaie atzerrira joan pelikulak egitera, diru gehiagorekin beste baliabide batzuekin, hasi inglesezko pelikula handiakoak egiten, eta berain estiloa erabat usten dela. Netflixek ekoitzi duen pelikula da, eta uste dut zoritxarrez nabaritu egiten dela. Dela estilo aldetik eta estetik aldetik pelikula bat, nire ustez, interesa handirik gabekoa.